Bai, nik ulertzen dut gure lanbidi gure ofizio dala prekario momentu honetan gizartien nundin orakuek ikusik eta gizartien monetarizazio eta deshumanizazio eta horrek kontuen eukite. Gure prekarizazioa dator nekazaritza agroindustrialan sorreratik, hor areagotzen da, bai emakumeentzako, bereziki, eta prekarietate handi jauen baita gizonak, danok oroar. Bai, eta hori zenbakietan be argi agertzen da. Adibidez, PAC-eko laguntzak, Europatik jasotzen diren laguntzak, horretan guk jasotzen dugu pertsona banakako kobratzen den dirue jartzen badugu mahai gainean, emakumeen kasuen 145% gutxia. Guk elikadura burujabetza dugu gure proposamena eta gure helburu, ez? Eta orduan guk nahi dugu elikadura burujabetza movimentu feminismo eskutsatu eta feminismo elikadura burujabetzaz, ez? Esango nuke gehia lortu dugula momentuz feminismo elikadura burujabetzaz bustie alderantzizkue baino, ez? Eta gero nahi dugu zaintzak, oroar, ulertzen dizenak, eta zaintzak dugu zenak sektore moduen, azizien zaintza, jakindurizien zaintza, horrek sozializatzea, eta beste alternatiba monetariuek ez diren batzuk lantzen. Eta hor, bagoiz, gauzatxuek eiken, auzolanak antolatzen, eta gero anitzau eda, gure kolektibo bebai, ze jente barretxe sartzen dena, ia ez da baserritar tradizionala, familiz, datorrena, kasu batzutan inposatuta lanbidie, da aukeratuta. Eta oso jente ezberdine orduen horrek aberazten dugu, eta proposamenan pe aberaztu egin ditu. Hori dena kontuen eukitxe, denbora urritxe dugula danetarako eta behe proposamenak lantzeko. Ezinbesteko ikusten dugu gure arteko aliantzak eta aberazti, jakinduriaz, eta ez dakit, diskursuek osatzen jun, eta konpratitzie hori, azkenien da, gu bizibilizatzie danok, eta danon bizibaldintzak hobetzera jun, ez? Eta proposamenak dano dugu gutxi gora bera lanen sozializazio zinotik, eta hortik, orduan.